Ba, esperientzia oso ona izan da, ze giro bikaina izan deu ba, selekzio barnen, eta horre kasko lagundu egu ba, maitza positibok izaten, da selezionarekin horrekin konfiantza asko izan deu, eta bueno, hola dena ondo eta zegu. Bueno, eta ditut laudo urrezko eta brontzezko bat, eta proba denera oso ondo eta aia, zer nire partetik bintzat ez da zer gaizkiatera, eta pozik esan. Gipuzkoko txapelketan bigarren, Kopa de España probetan ere zu girabazi zenuen, orain Espainiako txapelketan ere hainbeste domina eta hainbeste maio tatera dituzu, e, espero zuen horrelako denboraldi bat egiten eguan? Ez, zuen un espero, baki negun preparaziona izate deula ba, belodromon, utiekin korritzen daula, baina, gero ez dakizu Espaini maian besteik dezte dauden, eta ba, Espainian iritsi eta lehenengo hain da pixka konfiantza bat lortu nuen, baina bueno, Espainiako txapelketa beti diferente dira eta bueno, enun espero gira esan. E, esperientzi moduan, zertarako balio dizu? Bueno, ikasi zapart ere baita ba, esperientzi politia eman eta hau ez tala mengatzen, ba, lanen jarraitu behar dela, hoi argi dago, eta pues, Ambizio puntua gehi euki behar da, aurrea ba, behiratu behar da hemen behar, Espaini maian, ba, piskat aurra biratu. Aurrera, begira esan duzunez, Europeoak ere hortxe daude, Mundialak ere hortxe daude, bertan izango zaitu? Ez dakit, hori <laughs> hon ere esku, baina, bueno, konzentrazio gola ingoia, eta berjuten aizen, da, bueno, hor selezionadora dezituko behar mateten, da, espero jutea. Aste honetan adibidez, errepidera zarete, no nojan izango zarete, e, ze diferentzi du, errepideak pistatik, prestatik, errepiderako? Ba, ipres naho, e, pista entrenatu deunen ezkia aztu ez da Azkenen bitan, bitan pedala ematea da, baina nahi ez pixka taldatzen da. Baina, bueno, nik uste de ez arazoek izango, eta ikusuko edo gazte burontan. Ba, ba, oso guztua, e, Balentzi Atletik e, eta, bueno, han ja berriz etxen bueltan, rekuperatzea eta entrenatzen segitza. Ba, nik e, lau probak korritu nituen, e, ba, jasarpena eta aldeikakoa, e, puntuazioa eta amerikana. Eta, bueno, e, lau probak guaztuen txukun juntzian, lortu nuen bakarkako jasarpenen finalea klasifikatzea, ta, bueno, enun, eta, bueno, finalean nuen eukin ere eguna baina eta biharren postua lortu nuen, eta gabatxalden geneukan puntuazioa eta bertan, ba, hobek eukin nituen da, bueno, iraztea lortu nuen eta geho ekipotak onde bai ira zio eta amerikanan, ba, bueno, e, nire, nire bikotea una hiri bar lehen dikan, bo, eta suerte txarrauk izun da berriz erorio bota intzioten da, bueno, geho altzan bezala, karrera bukatu denun bentsa, eta ondo, guztua. Esperu zenituen horrelako emaitza ona lortzea? Hore, espero, espero ez, beti bahenekin aukerak eukiko genitula, e, indako denboakin da indako entrenamentukin, da Kopa de Espainian da lortutako emaitzan gati bahenekin ortsa ibiliko baina bueno, beti poza emate bizuta ondo etortza. Orain errepidean zentratuko zara, orain dipistera geratzen da, izan ere mundialak, europeoak, zer egin baruzu? Ba, bueno, e, oain asiraten karretera, e, geho behi da, esan eh, ez lau konzentrazioan goia, aurreneko aukiko dugu balentzin apirila erdialdea. aldea, eta bueno, eh, pista eta karretera konpaginatzea tokatuko, baina hain printzipioz karretera.